Goldi. Botera orain. Arrañaga luze. Airearen bila. Ikain sartu da boleaz. Galarraga aurrera joana. Eskarpareta jodotzalako bezalan pasatzen zen. Boti boleaz eraman beharko du. Galarraga kurdina gari dira egintzen. Galarraga lan askut bideu, eh? Txokoan dejala zela garria. Edarki mugitu ditu denak. Edarki mugitu tantua, eh? Ia da, eta zertu bilak aur. Neri izan zan da fandaneko... Larrañagaren sakea. Onda, entendio. Eta da. Arrinaga. Dutxe egindakoa, Joldik. Beran dutxe fanda kolokatzen. Ikus ezan gehiatu indiako la peloti eta... Ezkerra zorain, Larrinaga. Joldi. Gotzi Larrañagak. Doido iramandu Larrinagak. Bolea ez ornatu Joldi, daukera Larrañagaren zat, zabalean luze. Ez zu Joldi. Gara ibilo, eh? Artu da betena. Lehenengo arrela zofan lau. Baina, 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 baina. Jurgik, eidez, erdira. Jaso Joldik. Arrimau. Ahi, bastarte, intzaio Larrina gari, ea, eneko. Azkar horma gehi egin mandio. Homein bai, osmatu du pilota atzeratu eta baztertzen. Utzi Joldik. Alarraga, horrengo ez du aprobetsatu. Hala, kanpora. Kanpora, kanpora. Iurgiren sake luzea. Huts galarra. Iurgiren sakea. Ahi diakintzen gara abil, paratu da eta... Arrena ba, ezkerra sartu behar izan du kantxaren erdi erdian. Ote okerra egin daitio barru aldera pelotak. Gozatu gabe. Arrinagak ere ez, baina gaiztoa da pelota, ondo jaso du Joldik. Mondo moztu du orain, Arrinagak berak, dejada horrekin bere burua saldu, baita Larrañagak ere, esmatu ezinik ibili dira aurrelariak, oleaz Larrañaga, ezkerrez Galarraga. Pero moleaz ondo jodau, eh? Da launei laundu. Arrinaga. Zabaldu Galarragak, ezker dotore erakutsiz. Horrengo ere, nahita botatakoa izan da, ederki kontra Larraña da piken dutatu. Larraña kontra da... Da honik honena, hemen dugu. Txarra, zen pilotari Joldi rentzat. Sake gaiztoa da, gara iziritsi da Galarraga, gantxo zorain Larrañaga, ondo Joldi. Paetea. Horentxe dauka. Antoan menperatzen azteko aukera. Joldi, gaire sartuko ote da. Bai, oleaz. Ondo berriro Larrañaga. Atzera Galarragak. Bileroa Nafarra. Ezto esmatu. Galbera, eh? Txokoan utzi izan balu behar bada tanto egingo zuen, baina Larrañagak igarri egin dio. Hor da Joldi atzera.
Galarraga. Arrenaga gutxi. Ea Joldik zer egiten duen, atzera. Ondo ezkerrez, Elorrio Tarra. Galarraga. Etarrak pelota zortzian ipini. Jurgi aire sartu da. Joldik Zabaletik. Pelota txapaganean moztu. Zabalean tanto izango da. Tanto izango da, Jurgi ez da iritsi. Ez eta larrina da ere, baina gorri gehiago kostatzen zaio. Tanto egitea. Joldiren sakea. Aire zelantzun dio Larrañagak. Galarragak, ondo atzeratu du ezkerrez. Marretik. Eutsi Larrinagak. Joldi. Ametxe pelota gero zinu enteramiko ondo izan, alako eta nahi ondo neharra eta itxan izak Migueleke. Hara, indik nola ipini duen pelota. Bai, eta azkeni horrek itxen dau sumo tanto mordua, partidu naziratik bukaera. Hori da, honra da ditxitzu, kontra isuak. Eta berak ahideak endu, joldiri aldatetik dela, beste kaldi dela, eta gero pelota hona da launei, launa luzi pelota zuekin, da. Asko ez da behakitzen launen jolazte pelotan da. Pelotan jolkatu dira launen. Ez da pentsa behar nuena bakar gireana. Horri bora huizindak ahona. Bost eta huts. Ere, lagin dituzte urdinak bostanto. Asko kostatzen dira gorriei bukatzea. Lortu dute sakea eta pelota bereskuratzea, baina bere ala galdu dute. Eta hori botan bixen marra izango zen moralaren. Erdi utxe eginda, Zabalera atera zaio pelota Larrinagari, Daman Joldik, Bixen erdi da. Deja da, iritsa.